Bueno, arratsalde on. Bueno, osoko bilkura honetarako 5 puntu dekuz, lerreguak eta galderak. Hor dauz puntu bi, hirugarrena eta laugarrena, idazkariak izango dugu ontxe, berak esan dugu urgentzia bozkatu bidala. Eta Arratsalde on, bai, batzorde informatzailea ezin izan da bildu, horren bestez gainditzeko eta ebatzi ahal izateko lehenengoz urgentzia bozkatu beharko dugu, bai. Orduan, hirugarren eta laugarren puntuak, tratatzeko aldeko botoak. Bale, aho batez orduan. Lehenengo puntura pasako gara. 2025eko azaroaren 27ko saioaren akta onestea. Ez badago ezer, onartu egiten da. Bigarren puntua, Gernika Lumoko udalaren eta erakunde autonomoen 2026erako aurrekontu orokorraren hasierako onespena hala badagokio. Udalaren aurrekontua 2026ko ekitaldia. El Ayuntamiento afronta el ejercicio 2026 presentando unos presupuestos, tanto de la entidad como de sus organismos autónomos, ajustados a la realidad de la situación económica general en la que nos encontramos. Además, los presupuestos vienen marcados por un aumento de los ingresos de Udalkutxa. Partiendo de la previsión de ingresos, se presenta un presupuesto equilibrado. En este contexto general y manteniendo el criterio de prudencia, el Ayuntamiento ha tratado de elaborar unos presupuestos ajustados a los ingresos, siguiendo con el criterio de tratar de optimizar los recursos y tratando de priorizar las inversiones que se consideran estratégicas, todo ello sin perjudicar el ámbito de actuación social y cultural del municipio. Los ingresos corrientes superan a los gastos corrientes, generándose un ahorro neto positivo. Por otra parte, y en cuanto a la participación se refiere, además de tener en cuenta las aportaciones recogidas por los canales habituales, al igual que en los años anteriores, hemos contado con la posibilidad de participar vía online y para ello abrimos un portal específico con un formulario digital. Se han celebrado las juntas de los distintos organismos autónomos y, finalmente, tras la celebración de las pertinentes comisiones de Hacienda y Patrimonio, para terminar este proceso, hoy presentamos aquí la propuesta de presupuesto para este año 2026. 2026ko ekitaldiko aurrekontu orokorra ondoreko aurrekontuak osatzen dabe. Lanbide hastapenerako zentrua 619.682,82 euro. Kultur etxea 2.608.689,76 euro. Kirol patronatua 2.167.000 euro. Udal euskaltegia 459.924,89 euro eta udalaren aurrekontua 28.110.657,89 euro. Sarreren aldetik, diru sarreren aurreikuspenak kapituluz kapitulo honexek die. Lehenengo kapituloa, zuzeneko zergak. Kapitulo honetan agertzen dira ondasun higiezinen gaineko zerga, jarduera ekonomikoen gaineko zerga, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga eta hiriko lurren balio handitzearen gaineko zerga. Guztira, 4.470.9,68 euro. 2025garren urtean baino ehuneko 5,86 gutxiago. Bigarren kapitulua, zeharkako zergak. Kapitulu honetan, eraikuntza, instalazio eta obreri buruzko zerga baino ez da agertzen. Eta urte honetarako 453.288,77 euro aurreikusten dira. Hirugarren kapitulua, tasak eta beste diru sarrera batzuk. Guztira, 2.326.095,78 euro. Laugarren kapitulua, transferentzia arruntak. Kapitulu honetan, zergen bidez barik, udalak kontraprestazio zuzenetik barik lortu eta eragiketa arruntak finantzatzeko erabiliko dauzen diru sarrerak agertzen dira. Kapitulu honetan, aurreikusi den zenbatekoa 15.850.854,40 eurokoa da. 2025garren urtien aurreikusi izana baino ehuneko 9,07 gehiago. Kopuru aldetik, kapitulu honetako partidarik garrantzitsuena udal kutxa da, aldundiak egiten dauskun ekarpena. Horixe da daukagun partidarik handiena eta 15.127.616 eurokoa da. Bosgarren kapitulua, ondarearen diru sarrerak, alokairuan dagozan ondareak. Kapitulu honetarako 51.806,44 euro aurreikusi dira, aurreko urteko aurreikuspen bera. Onartekoak, batetik eta bostera arteko kapituluak, ohiko diru sarrerak eta sarrera arruntak izan dira. Guztira, 23.152.074,87 euro eta aurrekontu osoaren ehuneko 82,36 suposatzen dabe. Bestetik, kapital eragiketetatik eratorritako diru sarrerak hurrengoak dira. Seigarren kapitulua, inbertsio errealak besterenganatzeagatik eta hirigintzako jardueretatik ondorioztatutako beste sarrera batzuk. Kapitulu honetan, 1.760.385,16 euro aurreikusten dira. Zazpigarren kapitulua, kapitalaren transferentziak. Kapitulu honetan zergen bidez jaso ez diren diru sarrerak agertzen dira. Udalak kontraprestazio zuzenetik baino jaso dauzen diru sarrerak eta kapitalaren eragiketa finantzatzeko erabiltzen direnak. Eta hemen, 3.578.175,5 euro aurreikusi dira. Zortzigarren kapitulua, finantza aktiboak. Hemen, langileeri emoniko ordainsari aurrerakinen itzulketak agertzen dira. Zenbatekoa, 30.050,61 eurokoa da. Igezko bardine. Bederatzigarren kapituloa, finantza pasiboak. Kapitulu honetan zor publikoaren jaulkipenetik eta jasotako maileguetatik datozen finantzaketa jasotzen da eta 2026garren urtean ez da finantza pasiborik aurreikusten. Beraz, kapital eragiketetatik direla eta diru sarreren zenbatekoa 4.958.582,82 euro dira. Aurrekontu osoaren ehuneko 17,64. Gastuen aldetik, en lo que se refiere a los gastos por operaciones corrientes, capítulo 1, gastos de personal. En el ejercicio 2026, los gastos de personal ascienden a 6.441.364,58 euros y experimentan un incremento del 7,53% en relación al ejercicio 2025. Este capítulo supone el 22,91% del presupuesto del ayuntamiento. Capítulo 2. Gastos en bienes corrientes y servicios. En este ejercicio, este capítulo se incrementa en un 3,8%, habiéndose consignado un total de 9.077.948,4 euros. En este capítulo se contemplan, entre otros, la limpieza viaria y recogida de residuos, el alumbrado público, la limpieza y energía eléctrica de las escuelas, ayuntamiento y edificios municipales, el autobús urbano, etcétera. Este capítulo supone el 32,29% del presupuesto del ayuntamiento. Capítulo 3. Gastos financieros. Aquí se recogen los intereses y demás gastos derivados de operaciones financieras. El importe total de este capítulo asciende a 24.500 euros, lo cual implica una disminución del 37,04% respecto al 2025. Este capítulo supone el 0,09% del ayuntamiento. Capítulo 4. Transferencias corrientes. El total de este capítulo asciende a 5.347.016,01, cifra que supone un 2,47% más que en el 2025. Este capítulo supone el 19,02% del presupuesto del ayuntamiento y recoge las cantidades que el ayuntamiento entrega a sus organismos autónomos, mancomunidades de servicios sociales, clubes deportivos y otros proyectos con destino a la financiación de operaciones corrientes. Las más importantes son a la Casa de Cultura, 1.845.682,95 euros. Al Patronato de Deportes, 1.532.154,72 euros. Acción Social, 1.538.525,32 euros. Al Euskaltegi, 227.255,54 euros. Al Museo de la Paz, 140.341 euros. Y al CIP, 251.442,59 euros. La suma de los capítulos 1, 2, 3 y 4, los gastos corrientes, ascienden a 20.890.828,99 euros, lo que supone un 74,32% del presupuesto total. En cuanto a los gastos por operaciones de capital, tenemos capítulo 6, inversiones reales. El importe presupuestado para este capítulo asciende a 6.995.333,85 euros, el 24,88% del presupuesto del ayuntamiento. Las inversiones más destacadas son la biblioteca, 1,5 millones, el mercado municipal, 6,150 millones, oficinas y paneles informativos, 790.000 euros. Capítulo 7. Transferencias de capital. En este capítulo no se contempla gasto alguno. Capítulo 8, activos financieros, recoge los anticipos al personal, que son 30.050,61 euros. Capítulo 9, pasivos financieros. El importe total destinado a este capítulo ascienden a 194.444,14 euros. Y este capítulo representa el 0,69% del presupuesto del ayuntamiento. Los créditos para gastos de capital ascienden a 7.219.828,9 euros, un 25,68% del presupuesto total. Para terminar, y teniendo en cuenta todo lo anterior, vemos que los ingresos corrientes, desde el capítulo 1 hasta el quinto, ascienden a 23.152.064,97 euros. Y los gastos corrientes, capítulo desde el 1 hasta el 4, más los gastos de amortización, capítulo 9, ascienden a 21.085.273,43 euros, con lo que nos queda un exceso de ingresos corrientes sobre los gastos corrientes, un margen de maniobra de 2.066.791,54 euros, que servirá para financiar la parte de los gastos de inversión y las transferencias de capital no financiadas con ingresos de capital. El presupuesto general consolidado del Ayuntamiento con sus organismos autónomos para este ejercicio asciende a 30.108.738,8 euros. Arratsaldeon. Bueno, nik uste dut ja publikoa dala eta prentsa be esan egin dugu. Akordio batera heldu garela gobernuagaz eta horregatik aurton aurrekontuak babestu egingo dugu zela. Eta nik uste dut importantea dela azpimarratzea akordio bat lortu dugula, ze legegintzaldi honetan, pleno areto honetan akordioak lortzia ez da ohiko gauza izan, eta gogoratu nahi dugu be bai 2022tik ez dagoela aurrekontu berririk udaletxe honetan. Horrek erakusten du zailtasunak egon direzela akordioetara heltzeko, eta egize da zailtasunak egon direla, baina azpimarratu gure dugu be bai zailtasun horren neurrien, batzuk eta besten jarrerak ez direzela bardinak izen, eta gure dugu gure jarrerari buruz berba egin, zelan ez, erre ibili gara, batzuekaz eta bestekaz esarteko proposamenak egiten, adostasunerako proposamenak egiten, eta testuinguru horretan, hori lortu izena, jesartzea lortu izena eta akordioetara heldu izena, uste dugu garrantzitsua dela. Ze uste dugu eta espero dugu, aurrekontu honen bitartez, azkenengo urtietan egon dan blokeoa edo deitu nahi dan moduan moteltzea edo zailtasuna, amaituko direzela eta beste giro baten eta beste egoera baten sartuko garela. Ze akordioa lortzen danean ez da izaten kasualitatez, ez da inertzia bat, inertziak ez gintuen eroango akordio batera, eta hor, balorean ipini nahi dugu, guk, alderdien, interesak ipini doguz herriaren interesen atzetik, eta herria lehentasun modura hartun de, honaino heldu gara. Aipatu gure dut be bai, eta balorien ipini be bai, guztiontzako herria taldeak eduki dauen prestutasuna gugaz ezartzeko eta akordioetara iristeko, eta uste dut ulertu dugula herriak, behar izan batzuk eta urgentzia batzuk, dekozela, eta ez ebala pena merezi du, ezertan edo ezer egin barik, geratzea. Hori esan da, nahi nuke aipatu be bai, xehetasunetara joan da, zeintzu diren akordio honen, xehetasunak edo detaileek, ez? Eta 820.000 euroko kreditu partida aldaketa bat barne biltzen da akordio honetan, eta hor badauz inbertsio batzuk eta bestelako ekintza batzuk. Importantienak aipatzearren, nik uste dut, Beko Ibarrako ikasgela zerbitzuan martxan ipintzea guretzako oso garrantzitsua da, badakigu aspaldiko behar izena dala, eta gure programa politikoan, gure hauteskunde programan egon zala, eta hori martxan ipintzeko alde batetik, lokalen erosketa 600.000 eurotan eta lokal horren, atontzea eta hornitzea 145.000 eurotan, partidari garrantzitsuena. Dala, baina ez gara hor geratzen, langileen baldintzak hobetzeko lanpostuen baloraziñorako partida bat erreserbatu dugu. Baita be datuetan etxebizitzaren inguruko politikak egin ahal izateko etxebizitzaren egoeraren inguruko azterketa bat, zaintza maila eratu den honetan zaintza diagnostiko horretatik eratorritako neurriak martxan ipintzeko 10.000 euroko ekarpena, kirol instalazioetan gertatu daitekezen erasoak eta jarrera bortitzen aurrean kudeatzeko protokoloa martxan ipintzeko beste partida bat, eta horrez gain aurrekontuetan zuzenean jaso ez arren akordioaren parte dira be bai, txaporta gune industrialaren inguruan mugikortasun eta segurtasun azterketa bat, eta lanpostuen balorazioaren ondoriozko soldaten edo danadalakoaren eguneraketa lehenengo kapituluan. Eta akordio honegaz pozik gauz, baina esan behar dugu be bai, honek ez direzela EH Bilduren aurrekontuak, ez da gobernu itun bat, baina bai da aurrekontu akordio on bat. Egonkortasuna eta aurrera egiten laguntzen dauelako. Gernika Lumorentzat ona dalako, adostu dugu akordioa dau, eta esan duten moduan alde bozkatuko dugu. Arratsalde on. Hasi orduko gure dut apur bet esplikeu gure ikuspuntutik edo zelan dan joan dan prozesu guzti hau eta ze irizten dugun guk honeri buruz. Urrizien 28en, publikamente guk eskaintze bat egin gendun, herriek dekon egoeri begire, eskaintze bat egin gendun, talde politikoari eta publikoa egin gendun, proiektu batzuk ez, oinarri moduen aurrekontue onartu ahal izeteko. Proiektu horren artien, egon zan, merkatu plazieri falta zeako zan, 2.600.000 euro, gehitutie, ze, claro, diru laguntzak, aldunditik eta Eusko Jaurlaritzatik 3,5 milioi zien, baina 2.600.000 euro gehiago sartu bizien egin ahal izeteko proiektua. Hori izan alde batetik, proiektu bat. Beste alde batetik, Santa Luzien, igerilekuek egiteko, kanpoan edo, egin ahal izeteko igerilekuen proiektua aurrera ateratie. Beste alde batetik, Santanapeko kiroldegile ampliaziñorako, proiektua prestetan joateko proposamena. Eta horregaz batera, atletismoko pista bat, han, zerien, eurrien, Zimelan neurrian. Hori prestetan joateko. Beste alde batetik, dekoguzen eraikin publikoa dekin egoera kaskarra dala eta, plan bat eikie joateko apurke-apurke, konponduten eta lehentasun gehien dek izena, lehenengo sartuteko. Eta gero beste alde batetik, luzeroan guk eta uste gendun orain arte ZEUOP, uste zenduen, kirol diru laguntzak, kirol patronatotik, eroatie. Hori urrizien 28en izen zan. Registrotik sartu gendun, 6 folioko dokumento bat, bost fitxakaz, eta ez gendun erantzunipe hartu. Erantzunipe ez. Ez Bildu, ez Guztiontzako Herrian aldetik. Erantzun bez. Handik, hilebire edo, Gabonatan, heldu ziakun, komisioak enbiziela, ogasun komisioak eta organismo autonomotakoak arrapaladan, danak, Gabonatan. Hara joan ginen, susmoagaz, eta ez ebez, hau da presupuestoa hemen dau, datorren astien, enbidiez, botazioak. Pum, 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 Bildu isilik. Isilik, zen duen esan ez ebez. Hau preguntetan, hau zer da, hau zer, isilik. Joan ginen, presente egin duzen emendakin batzuk, atzera bota zendu esan, bilo batera, eta ogasun batzordi azkenengoa izanien, orduen esan zendun zuk, Buli, esan zendun akordu beteko zuela. Bueno,. Nik uste dut jentiek ikusi dizela jarrerak zeintzuk izan dizen. Gu eurrez eurre joan gara. Herriari esan dutzagu, hau da gure oinarrize, hau da gure proposamena. Eta tope gara zegaz. Ba, atzetik joan diezela beste batzuk, isilik, eta adostasun bat lortu duzu. Hori legitimoa da. Baina bakotxak jarrera diferentietekoz. Da hori jentipe jakin egin dugu. Hortik aurrera, bueno, ikusi dugu orain arte. Orain arte, azken legegintzaldi honetan, ba, zuek egin jozuena izen da abstentzioagaz gobernuari arnasa, arnasa artifiziala. Gobernu debile zan, eta zuek emon dutzazue bizitza, isilik, isilik, beti isilik, ez ebez aporte barik, baina abstentzioagaz. Oin beste fase batera pasatzen zari. Oin fase batera akorduena, oin batu egite zari. Bildu eta Gorroño, Gorroño eta Bildu, batute zari. Eta honek sakontasun gehiago deko, eh? Ez da hemen geldituten, eh? Honek sakontasun gehiago deko. Orduen, argi dauena da, aurrekontu hau, gero sartuko naz aurrekontuen gauzetan. Aurrekontu hau dau eine Eusko Alderdi Jeltzalie baztertute eta Eusko Alderdi Jeltzalie baztertuteko. Bueno, lehenengo eta bat, jo, nik eskertuko notxun ez garela Gorroño, garela guztiontzako herria. Hori alde, doala aurretik, ze ja uste dut denbora desente gauzela, ja hemen bakotxak jakiteko nortzu garen, ezta? Dinot, hori doala aurretik. Eta bi gauza esango dut ez. Egize da urri zen prentsaurreko bat emon zenduela, eta ez bakarrik prentsaurrekoa, gauza bat da telebista aurrien esaten dana, eta beste gauza bat da idatziz erregistroan jasotzen dana. Eta danok entzuteko euskeraz da erderaz esango dut be bai. ¿Eh? El 28 de octubre, vosotros, los representantes del PNV, registrasteis un escrito en este ayuntamiento y concretamente fue la señora Ormaeche, en su nombre, un escrito en su línea habitual de desconsideración y menosprecio hacia nosotros, agresivo y con condiciones. Y en ese escrito, que igual en la tele no se dijo, ante la incapacidad del equipo de gobierno, para no seguir perdiendo el tiempo, y en base a estos 5 puntos estamos abiertos al diálogo. Entonces yo creo que más que querer hacer un presupuesto y de eso, yo creo que es una actitud de, no sé, con esa actitud y con ese talante creo que es imposible. Nosotros sí sabemos escuchar, hablar, pero para eso se tienen que dar las condiciones y un mínimo respeto hacia esas condiciones. ¿Eh? Y nos hubiera gustado, pero no lo habéis hecho posible. Y te voy a contestar a algunas cuantas de las enmiendas que, no a todas, porque algunas cuantas. La primera es la partida económica destinada a los clubes deportivos. ¿Eh? Y es algo que ya viene establecido por el PNV cuando gobernaba, ¿eh? Y reforzada, ampliada posteriormente, a petición del propio PNV. Y ahora planteáis lo contrario. ¿Eh? Pues nosotros lo vamos a mantener, porque beneficia a los clubes deportivos, a todos y en particular a la cesta punta. ¿Eh? Y algo que está bien, no vemos por qué hay que cambiar. La segunda propuesta, la de las piscinas. Primero propusisteis como promesa electoral en el terreno que sujeta al cementerio, a pesar de que en la consulta que hicisteis a la arquitecta municipal os dijo que no se puede construir piscinas ni nada en ese lugar. Y ahora cambiéis de sitio. Y proponéis en el parque, en una zona pegada a las viviendas, debajo de las ventanas de las casas. Pues no nos parece serio, ¿eh? Es como hacer piscinas en el parque del ferial. Y no voy a seguir contestando más enmiendas, ¿eh? Pero creo que los adjetivos que se registran, no en la tele, pero por escrito, es que tenemos una incapacidad del equipo de gobierno y que es para que no sigamos perdiendo el tiempo. Entonces yo creo que con ese clima no era realmente que queríais colaborar. Bueno, pues, erantzun egingo dutzut, Xabier, baina arraro egiten jat, ze, aurrekontuak gobernuagaz, adosten dire, negozietan dire. Eta erregistroa sartzen dozunean eskari bat gobernura doa. Guk ez daukagu iritzirik, ez dugu paper hori jaso, ez zenduzten neuri bidali paper hori, erregistroan sartuko zendun zeozer, baina neuri ez jat heldu. Erregistratzen dozu esan gauzek ez direz heltzen, ez badirez benetako emendakinak edo mozioak plenora ekarteko. Hori doala aldez aurretik. Eta badinotzut, ez dakit zergatik geuri eskatzen dozkuzun kontuek, emoten deu dala oposizio bikarioa, ez? Gure bitartez gobernuaren kontra egin nahi duzula, ez dakit. Ze ez baduzue lortu gobernuagaz akordio bat, ez da gugatik izango, dinonik. Baina, bueno, ja que aipatu duzu zen isiltasunek eta gauzek, nik uste dut importantea dala eta beharrezkoa dala berriro gogoratzie zelan heldu garen honaino, ez da? Esan dut lehen, ez dala kasualitatea, ez dala meteorologikoa eta ez dala inertzia bat, ez? Gogoratu nahi dut hauteskundietan gu izan ginela indarri bozkatuena. Eta esan hauen baten, alkatetza galdu edo ez lortu nabenien haserretu nintzela, baina haserre hori gitxi iraun ebala, ez? Haserre horrek ez nintzela denbora luzien haserre egon. Baina hasi zan legegintzaldi hori, eta legegintzaldi horren hasieran EAJ PNV-ek Jose Mari Gorroño, eta orain esango dut Jose Mari Gorroño, ipini eban alkate. Baina gero bazterrin itxi. Eta gure pentseu edo pentsetan dut, helburu benetakoa ez zala izen Jose Mari alkate ipintzie, EH Bildu gobernutik apartetie baino. Eta handik gitxira, akordio hori, bazterrera edo baztertute egoala, gugana etorri zinen, zuek etorri zinen gugana, zentsura mozio bat eskaintzen, eta neuri alkatetza prometitzen edo eskaintzen. Eta hor bai, zuek eskatute, dana isilik, isil-isilik egin gendun. Eta isilik-isilik egin gendun, konturatu ginen arte, zuen benetako asmoa ez zala, ez Jose Mari gobernutik kentzie, ez ni alkatetza aipatzie, aupatzie, baizik eta Guggenheim Urdaibai Dalian ezartzie. Guk dekoguz paperak zuek emonda nun alkatetza lortzeko sinatu behar gendun Daliaren eraisketa, Aporen aldaketa eta abar eta abar. Eta hori izan benetan zuen intereseko papera. Eta badinot, badakit hori ez zala Gerniken egosi. Hori teledirigituta etorri izan, gero berandutxuago esan eban baten eskutatik. Eta arek esan ebana izen zan, guk ez dugu inoiz ipiniko Guggenheimen kontra dagoen alkate bat Gernika. Eta horixe esan ban berak, andra horrek, Bizkai Buru Batzarreko lehendakaria zala. Eta Bizkai Buru Batzarreko oraingo lehendakariak esan deu, Gernikako EH Bildugaz ez dauela gure ezer negoziatu. Eurek dauzela hemen gobernua sustengatzeko. Minbre horrekaz saskirik ez dugu egingo. Eta jarraitu nahi baduzue biktimismoan eta bestieri erruak botaten, baina badinotzut aurrekontuak zabalik egon direz negozietako gobernuegaz. Ez geugaz, eta ez baduzue lortu, ez geuri ezer konturik eskatu. Eskerrik asko. Oso ondo, bai, biktimismoana ondo dakizu. Enaz hasiko sakonduten, zegaitik esan urten zentsura mozioa guk dana emon gendun, urtetako dana emon gendun, eta igual, esango bana bezan gauze batzuk, igual damutuko zinen. Baina ez dut ez esango. Halan dabe, gu oin gauz, ordutik, esan duten moduen, gauzen egoeran, eta guk, gure asmoa argi izen da, plenotan esan dugu zein dan gure intentzioa onartuteko aurrekontue, eurrera atarateko herri hau, eta hartu dugun erantzun eza izen da argixe eta garbixe danan aldetik. Eta zuek, egin jozue adostasun bet, esan dut legitimoa dala, baina egin jozue atzetik eta isiltasunien, eta guk egin gendun berba isiltasunien, baina ez gendun lortu adostasunik. Zuk atara zendun publikora? Zuk atara zendun, ze hori Ez zan egon zarratute eta holan ikusi izan. Baina, bueno. Eta apur bet, ja sartute presupuestoan, presupuestoak berak dekon maminen, jo, guk esan gendun, hemen ikusten dugu arazo batzuk. Adibidez, ikusten gendun, kirol patronatoan, dirue falta zala. Ez da gatxe edukiko dabela amaituteko fakturetan eta bar. Eta esan jakun ondo dauela. Esan jakun dana dauela ondo. Bueno, oin txostenien, kontu hartzaile txostenien beia aipatuten dugu. Gero beste alde batetik, esan dozu, merkatu plazarako 6.100.000 euro dauzela. Aurrekontuen inbertsioetarako sei milioi, 7 milioi euro dauz, eta guk dekogun dokumentazioan 3,5 milioi dauz. Merkatu plazarako. Onino, udalan aldetik falta dan dirue ez dauz sartunde. Ez dauz sartunde. Orduen, ez badau sartunde, zer egingo merkatu plazie? Hori, daro urtebete eskatuten hori dirue sartuteko. Eta hemen dekogun dokumentazioan, eta ogasun batzordea eurandan dokumentazioan, 3,5 milioi agertzen diez. Orduen, horrek 3,5 milioi die diru laguntzakoak. Falta da beste diru guztize. Guk esate gendun, eta mozio bat aurkeztu gendun, sartu digun aurrekontuen falta dana, edo bestela likidazioagaz gerakinegaz. Bueno, ba, mozio horreri, bai Bilduk eta bai guztiontzako horriak kontra egin eben. Hori ondala gitxi da. Eta kontra egin duen. Eta honino be, guk dekogun dokumentazioan arabera 3,5 milioi dauz, ez dauz 6.100.000. Orduen, guk eskatu genuen hori dirua sartutie. Eta gero, bai esango dotzuk gauze bat. Eta honen, ba, gusteko jaten azalpenen bat emotie. Egiten duzue berba, etxebizitzari buruz, plan bat, ez da zer. Bueno, aurrekontu honetan, saldu egiten diez hiru parzela publiko etxebizitzak egiteko. Saldu egiten deuz, udalak, ingresoak lortuteko. Hiru parzela. Beste alde batetik, zuek eskatute uste dut, erosten da, edo erosiko da, lokal bat, zerien, eroski ganien, eta lokal hori badakizu norena dan? Fondo buitre batena. Osea, dirue atarako duzue salduten parzela publikoak herrizenak, eta hor etxebizitza publikoak egin ahal dizen parzelak saldu eta erosi eta diru emon fondo buitre bateri, holako ikasgela batzuk egin ahal diezenien Cruz Roja konpondute, edo euskaltegize konpondute, nora goaz? Zer dago? Bueno, nik be zeu zer esan bidopa. Da, bueno, noa sartzen ez bategaz ez bestiegaz. Bakarrik oinarte, urte osoan, igual asko naz, maietzetik, ez oingo maietza aurrekotik, zer gertatu dan. Ze hemen bakotxan beran pelikula kontetan deu. Baina pelikulie filmeta dau. Da arre filmetan deu, horratzen dabena, Oizumendik geure filmetan dau. Eta hemen, Gernikako udaletxien, plenoak, grabeu egiten dire. Eta bakotxak ze esaten duen badakigu. Bai EH Bildu, bai PNV eta bai GH guztientzako herria. Bueno, hemen pleno saloi honetan gauze asko entzuten die, gaurko lez. Danetarikoak. Eta horren ostien batek lantzimin, ez daki erantzun, isilik egon, edo zer egin. Bueno, hemen jarritzen gara, jesarritzen gara, 17 pertsona, herrien ordezkarize, baina diferentzi handi bategaz legislatura honetan. Diferentzi handi bategaz. Oinarte gutxienez. Batzuk eraikitzeko, eitzeko, eta beste batzuk oztopoak ipintzen. Erramadak ipintzen. Hau da errealidadie, Gerniken, hau da errealidadie oinarte. Guk hemen entzun dugu danetarikoak grabeta dauz. Zer ez, insultoak bezarri. Insultoak zarri. Edozer, baina horregaitxik guk ez du nortie galdu, ez du burue galdu. Eta danantzako errespetoagaz segiduten du, jarraitzen du errespetoagaz danantzako. Zergaitxik? Ba, hori, errespetoa, da lehenengo bete bidan premisa ez bakarrik politikan, bai beste arlo batzuetan be bai. Eta hemen osoko bilkura honetan sarri ez da hori bete. Bueno, aquí en este salón de plenos se han dicho y se dicen muchas cosas y algunos hasta insultan, digo porque está grabado, no me estoy inventando. Claro, como es gratuito, eso es gratis, ¿eh? Es gratis. Pero también se votan asuntos y proyectos muy importantes para nuestro pueblo. Y voy a hacer un recordatorio que he dicho más de una vez en este salón de plenos. 29 de mayo del 2024. Se van a cumplir 1 año y 8 meses. Presentamos en este salón de plenos varios proyectos para su aprobación. Y voy a recordar, no todos. Uno fue la rampa mecánica de subida al ambulatorio. Otro fue juegos infantiles cubiertos entre Rentería y Lorateguieta. El Bidebusa, que lleva casi 16 años. Se había acabado el contrato y había que sacar a licitar el servicio. Tercero. Cuarto, biblioteca, liburutegi en el Paseleku, en la escuela de chicas. Y otros. ¿Qué pasó? Pues pasó que el PNV votó en contra, intentando bloquear, parar la gestión. Votaron contra la mejora, contra el progreso, pero no lo consiguieron, no se consiguió, ahí se están viendo los frutos. ¿Qué hizo EH Bildu? EH Bildu hizo lo mismo, votó en contra. Hizo lo mismo que el PNV. Los dos partidos, el 29 de mayo de 2024, en esa votación, primaron los partidos, los intereses del partido, y se olvidaron del pueblo. Nosotros, GH, teníamos todos los estudios hechos con los técnicos del ayuntamiento para sacarlos, aprobarlos, y como tanto PNV como EH Bildu, algunos proyectos lo tenían en su propuesta electoral, pues quisimos compartirlos con ellos. Bai, partekatzeko, ekarri genuen zen. Y dijisteis que no, pensando que no podíamos hacerlo solos, quizá os equivocasteis o fuisteis mal asesorados. Está todo en marcha, está todo en marcha. Y hemos sacado adelante proyectos importantes. Y me tenéis que oír porque voy a nombrar hasta 21. Los que no hacemos nada. Esta, puedo decir que es una legislatura muy trabajada, una gran legislatura, y se están viendo los frutos. Guernica en ningún momento ha estado parado. Esto no ha estado parado nunca. Algunos interesadamente faltaban a la verdad, cosa de partidos políticos, esos son los partidos políticos en general. El PNV siempre está parálisis, parado, beti holan. Y en algunos momentos también EH Bildu. Los proyectos, yo puedo decir, no se ejecutan de la noche al día. Un proyecto no se me ha ocurrido esta noche y mañana ya está. No. Existe un procedimiento obligado por ley en la administración. Primero se adjudica para redactar el proyecto y luego se redacta. El arquitecto, el que sea, redacta. Eso lleva 6 meses. Luego, los trámites administrativos, las mesas de contratación, etcétera, etcétera. Otros 3, ya son 9. Y luego ya empieza la ejecución y se empiezan a ver los frutos. Y en ese Momento, que estaba ahí, decía: "No, está parado". No, no, no está parado nada aquí, nada, en absoluto. Y voy a enumerar esos 21 que he dicho, ¿eh? Primero, la pasarela de acceso a la zona deportiva de Urbieta. Está funcionando. Dos, la rampa mecánica de subida al ambulatorio. Enseguida está terminada, en poco tiempo, en poquísimo tiempo. Tres, el autobús urbano está funcionando sin interrupción y además es gratuito, que alguien aquí pidió que se cobrara. Y nosotros dijimos no. Cuarto, parque infantil cubierto entre Rentería y Lorateguieta está en obras. Está tardando un poco más de lo que queríamos porque ha habido un problema con una conducción de Iberdrola, pero se ejecutará en poco tiempo. Cinco, zona deportiva de Zearreta, ejecutado. Seis, nuevo campo de fútbol en Urbieta, funcionando. Siete, parque canino en Rentería, funcionando. 8, cubrición y ampliación del área. Bueno, cubrición y ampliación con un área de calistenia en la zona deportiva de Mestikebaso. En proceso de adjudicación se han presentado 4 empresas para ejecutar ese proyecto. 9, urbanización de la calle Juan Calzada, por tema de seguridad, fundamentalmente, entre el edificio del centro sanitario o Cruz Roja y la tienda de Barandiarán. En proceso de adjudicación se han presentado 3 empresas. 10. Instalación de 272 placas fotovoltaicas en las instalaciones deportivas de Santanape, lo que supondrá un ahorro de 25.500 euros al año en energía eléctrica. Se han presentado 6 empresas. 11. Nuevo puente de madera en el corte de la ría. Estamos terminando los trámites para adjudicar la obra. 12. Memoria histórica. Parece que está de siempre, es de esta legislatura, la cubrición del refugio de Astra. Está hecho. 13. Ampliación del gimnasio de Santanape con nuevas maquinarias para diferentes ejercicios, funcionando. ¿Que hubiéramos querido más? Sí, pero ahí está. 14. Restauración y mejora de las instalaciones de la Casa de Cultura, Kultur etxekoak. Bai, esposizio gela eta beste saliek, konferentziek eta emoten direna. En pleno rendimiento. Hoy, en este presupuesto, presentamos 15, una nueva biblioteca, Liburutegi Berria, 1,5 millones de euros, en las escuelas de chicas del Paseleku, o sea, repetimos, lo habíamos hecho en mayo, 29 de mayo del 2024. La maquinaria está en marcha, se ha hecho el concurso, ahí se presentaron 13, ya hay un estudio de arquitectura de Iruña que ha ganado y se ejecutará. 16, instalación de paneles informativos que le darán categoría y modernidad a Guernica. 17, restauración del mercado municipal. Bueno, se ha dicho que en el presupuesto hay 3,5. Sí, y estamos esperando que ese autobús o ese camión con los 3,5 millones llegue, y llegará. No sabemos cuándo. Y dijimos que cuando quede aquel dinero, nosotros tenemos reservado el resto en las cuentas del ayuntamiento. Y está reservado. En cuanto lleguen los 3,5, están todos los trámites hechos, o casi todos, ¿eh? Y lanzaremos. Y tenemos ganas, pues en cuanto lleguen los 3,5 millones, el ayuntamiento sacaremos lo que haga falta hasta completar el valor del 100% del proyecto. 18. Movilidad, que a veces no le damos importancia. Somos uno de los pueblos con menos barreras arquitectónicas de Euskadi. Y este año queremos llegar al 100%. 0 barreras. 19. Reparación de aceras y calles. Mantenimiento. Claro que sí es mantenimiento, hay que mantener las cosas bien, ¿eh? Pavimentos, asfaltos, etcétera. Muy importante tener en buenas condiciones las urbanizaciones. Hace 2 años asfaltamos 6 calles, el año pasado 6 calles y este año vamos a asfaltar 8 calles. 20. Vamos a comprar, eso es lo que queremos hacer, al fondo buitre o a quien sea que es el que los tiene. Más de 1.800 metros cuadrados de oficinas frente a Astra. Acondicionarlos y adecuarlos. Como zona de estudio y trabajo, zona de trabajo para jóvenes autónomos que requieran este tipo de espacios para desarrollar su actividad profesional. Hay que ayudar a los que empiezan. Y 21, no olvidamos la memoria histórica y tenemos un proyecto redactado y adjudicado, Guernica como lugar de memoria democrática, que lo ubicaremos en la calle de entrada a la Plaza San Juan Ibarra, con la colaboración del Gobierno central, que dio una ayuda de 30.000 euros. 21 proyectos que dan calidad, que dan personalidad y categoría a Guernica. Eso es estar parado. Hemos trabajado a tope y a gusto, ¿eh? Y estamos trabajando en otros proyectos importantes que están pendientes de permisos del Gobierno vasco, de URA, que bueno, estamos hablando con ellos, llevamos bastante tiempo y esperemos que, no sé, siempre tienes la esperanza y la ilusión de que el permiso llegue, ¿no? Y tengo que decir también que además de eso, hemos dado una dimensión internacional global a Guernica en temas de paz, memoria histórica y defensa de los derechos humanos. Y voy a nombrar, no todos, pero más potentes. Uno, el día 25 y 26 de abril organizamos junto con la UNAOC, Alianza de Civilizaciones de la ONU, y Religion for Peace, la iniciativa Un grito por la paz, el fin de las guerras y el respaldo a la legalidad internacional, donde participaron el señor Miguel Ángel Moratinos, secretario general adjunto de la ONU, Francisco Uriá, secretario general de Religion for Peace, el cineasta francés Amos Gitai, el señor Pasasade, gran mufti del Cáucaso. Eso, uno, 25 y 26 de abril. Dos, hemos estrechado relaciones con Oswiecim, que es Auschwitz, firmando un acuerdo de amistad, paso previo a un hermanamiento. Porque Guernica es una ciudad o un pueblo mártir y sabemos lo de Auschwitz. Tres, hemos recibido desde Nápoles el Premio Mediterráneo por la Paz 2025 de manos de Michele Capasso, secretario general de la Organización Estados Unidos del Mundo. Cuatro, representamos a Guernica en un foro por la paz en Sarajevo, Bosnia-Herzegovina. Cinco, presentamos el partido de fútbol Euskadi-Palestina en el Museo de la Paz junto a los presidentes de la Federación Vasca de Fútbol, Iker Goñi, y de la Federación de Palestina, señor Jibril Rajoub, y el futbolista Yasser Hamed. 6. El 28 de noviembre, hace menos de 2 meses, recibimos al presidente de Alemania, señor Frank-Walter Steinmeier, junto con el rey Felipe VI, como homenaje a las víctimas del bombardeo de Guernica. Y Guernica estuvo a la altura. 7. Otros como Kurdistán, Eslovaquia, Países Bajos, Australia, Polonia, etc. Puedo decir con nobleza, pero con orgullo, que Guernica va bien. Seguimos trabajando con ilusión y con cabeza, con limpieza y con transparencia. Y tengo que decir que todos podemos decir, ¿no?, con orgullo que somos gerniqueses. Da nik amaitzeko, esan gure dut, EH Bilduk, Etxea Bilduri esan, zuekaz berba eitxie eta akordiora ailegetie kasu honetan erreza izen dala. Eta pozten naz ez ezetik baire kanbize dozulako. Me alegra que hayáis pasado del no, no, de la negación a la colaboración. Porque eso es lo que necesita este pueblo. PNV-ri esan, gu beti egon garela prest zuekaz berba eitzeko. Eta ez da izen posible. Nereak argi esan dotzue, zuen idatziegaz hori ez da posible. Lastima. Gure atiek zabalik dekozuez. Nos hubiera gustado que pasarais del no a la colaboración y nuestras puertas las tenéis abiertas. Y termino, y os digo a todos que no olvidemos que el pueblo y las personas están por encima de cualquier sigla política, que lo importante son las personas. Pertsonak eta herrixe dauz, sigla guztien ganetik, hori ez ahaztu inoz. Ez nik, ez zuek. Posible bada. Ba, orain arte, egon gara ez, ez, ez danari, da oin, esan bigu, danari bai, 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 ez, baina, mailen jesarri, eh? Eta errespetoa, ez, ze hori da lehenengo baldintza, eh? Ba, geuzek atara, herrien onerako. Bueno, ba hori. Azkenengo gauzatxo esango, eskerrik asko Jose Mari, esan duzulako erreza izan dela, gugaz, akordiotara heltzea egize da, gehien kosta jakuna izan dela jesartia, eta behin jesarri garenien, ba, nahiko erreza izan da. Eta aipatu duzun 21 proiektu horretatik, ez aurrekontu honetan sartzen direzen proiektu horretatik, batzueri be baiezkoa eman dotzagu be bai. Osea, ez da izen, dana ezetza. Eta esango dutzut, baiezkoa emon zagule behin aurrekontuak lantzen jesarri garenien. Edo aurrekontuak lantzeko, data ipinita eduki dugunien zehaitik, ze guretzako ezetza ez da ez proiektuaren kontra, ez gobernuaren kontra, ez ezerren kontra. Guk ezetza esan dugunien izen da, ba ez direlako proiektuak landu behar dan moduan, eta guk espero gendun, eta nahi gendun, eta lortu dugu aurrekontu batzuetan, batzuen eta bestien, egitasmoak ipintzie eta adostasunera heltzie. Baina badinot, pozik gauz, akordioaz, eta uste dut ondo egin dugule, akordio hau zuekaz, hitzartzen, eta Gernika Lumok jakingo dauela hori eskertzen, aurrera pausoa dala, ez, udaletxearentzako, baizik eta herriarentzako eta danontzako. Eta hori, horregaz bakarrik, zeuri eta Xabier, ez dakit, baina kritika duzun proiektu bakarra izan da, geurie. Bueno, ze aurrekontuetaz egin duzu berba eta bakarrik, geure ikasgela proiektue kritike duzu. Eta esan duzu gauza batzu deko zuzela esateko eta prest naue entzuteko eta publiko egiteko eta gure baduzu batera emongo dugu prentsaurreko bat eta berba egingo dugu, baina gogoratu nahi dut ia-ia zarratuta egon zan akordio horretan zuek ekarritako zirriborroan, proiektuen zirriborroan lehenengoa zala ikasgela zerbitzue. Fondo bruitre horren eskuetan, dauena. Dinot, ahaztu baiatzu. Ez dakit, uste esan behar badutzut, bai ikasgelak hilik ez, udalateko eraikinek, aipatu dugu eta gure proposamenean esan gendun, udalateko zela eraikin pilo bat, konponduteko dauzela, eta horretariko eraikin baten, bai euskaltegixen, bai, zerien, Kurrojan edo bestelako edo Astrako bigarren, solairuen, heilik ez holako ikasgelak. Eta guk uste dugu inbertsioa bidabela gure eraikinek. Zuek, gura baduzue dirue, fondo buitre bateri, Blackstone fondo buitreari, Estatu Batuetako fondo buitreari emotie dirue, ba hori ja bakotxan, gauzie da. Holako, igual ez dago ondo esatie, baina ni gogoratzen naz, jarri geinenien, aurrekontu aurrera atateko. Nik gogoratu notzuen, esan notzuen, ez da paseko oin urte bi pasezana, ez da? Ze, claro, hemen gauza asko urten dugu ez gero, zeuek egin duzue berba horren ganien, ni horren ganien noie berbarik eitzen. Bakarrik, bakarrik paralisita ez da egon, hori argi dago. Da hor dauz, proiektuak tarde bitzen debe. Da kauen bat, zera, zu patatak eraitzen baduzu, patatak denbora bat bide urtetako, eh? Eta porru epe bai, eh? Baina, bai esan bidot, Nik esan notzala, bueno, jesarri ginen, da esan notzan, bueno, a ber, paseko da oin urte bikoa, ze oin urte bi, eurek egon ziren, mahai bizen, gugaz berbetan, eta mozioa, <laughs> moción de censura etxeko bestekaz berbetan. Da esan notzan, ez, horrek gauzek pasó a la historia. Da lehen esan dute moduen, esan, erreza izen dala eurekaz akordio batera ailegetie, ze borondatie dauenien ailegetan da eurek ukin due borondatie, geuk ukin duen moduen. Eta hau izango da positiboa herrientzako, da eskertu. Bale, bozka egingo dugu orduan. Gernika-Lumoko udalaren eta erakunde autonomoen 2026erako aurrekontu orokorraren hasierako onespena. Aldeko botoak? Kontra? Bale, onartu egiten da aurrekontua. Urgentzia bozkatuta. Hirugarren puntua, 2,5eko ordainsari igoera osagarria onartzea, 2025eko urtarrilaren 1etik aurrerako ondoriorekin, eta 1,5eko ordainsari igoera osagarria onartzea, 2026ko urtarrilaren 1etik aurrerako ondoriorekin, hala badagokio. Aldeko botoak? Aho batez. Laugarren puntua, Gernika-Lumoko udalerrian San Juan Ibarrako taberna kafetegiko zerbitzu emakida kontratazio espedientea, administrazio agiriak eta baldintza teknikoen agiriak onartzea, hala badagokio. No, hori badakizu zein dan, hori eraikinean San Juan Ibarra plazan dauena, hori taberna moden egon da urte askotan. Akaboko adjudikatarioak eskatu guan, oraino ukin guan, kontratue, eskatu guan, mesedez, beran arazoa dekozela, eta baia, penalizazio barik ia itxi ahal badeu. Da, bueno, esan genuen, arazoa badekoz, holan izen zen. Da gero egon gara, denbora itxera etxen, kontratazioko hau, kontrataziokoa beste bat, aldaketak, eta, bueno, denbora pase da, ezta? Eta hortik aparte, barrutik eraikin hori, kondizioatan ibiltzen. Extracción de humos eta beste gauze asko, eh? Hor dauz, espediente hor egongo da. Eta bueno, ja pentse du, bai ez 4 urterako, ze, claro, batek dekonien proiektu bat, ostalaritzan, 4 urte klienteli egin debenien igual amaitxu itzen jaguz. Da joan beharra deko. Ze, 4 urte gehi bat edo gehi bi egin ezkeroan, gero, dinozu, oingoan beste gero hartu te kanpoan geratu zara. Da nik eskatu noan, edo guk eskatu gendun, kontratazioko teknikoeri ia posible dan urte gehiago ipini. Proiektu badekonak aurrera erateko proiektu hori. Eta da 8 gehi 2, pentsatzen dut, ezta? 8 gehi 2. Bueno, hori da, hori aprobetie, hori ataratie, gero presenteko die, presente bideuenak, hor dauz, pliegoak edo, basi egin de, eta irabazten debenak, zabaldu dizela, ze uste dugu leku ona dala, da urtietan egon da, urte askotan, gure ni alkate izan baino asko arinautik, eta pentsatzen dut, leku ona dala, ostalaritzako holako gauze bat ukitzie, zan da umien jolasak eta dauz, eta gurasoak edo aitxitxamuak edo han egoteko, umien etxera etxen, horrek gauzek, ez da. Bueno, nek beste batzuk beste era batera pentsako dugu, baina holan pentsatzen dugu. Bueno, en relación a San Juan Ibarra, bueno, yo ya te he dicho que nosotros con la licitación pues estábamos esperando, pues ya lleva tanto tiempo parado que ya es hora de que se saque a licitación. San Juan Ibarra Necesita una vuelta, pero una vuelta grande. Se ha degradado muchísimo en los últimos años. Hay que tener un poco, hay que ordenar un poco todo el tema de terrazas. No puede ser que esté todo lleno de terrazas, no hay espacio ni para andar, ni para nada. Las mesas se dejan en la calle toda la noche. No, a ver, hay que ordenar un poquito eso. Hay una zona de juegos que hay que renovar, que está en muy malas condiciones, y San Juan Ibarra está un poco abandonado. Y San Juan Ibarra necesita un impulso que va a venir bien el bar, pero lo que no puede ser es que se llene toda la plaza de terrazas con un interés únicamente privado, cuando el espacio es público y el espacio es para pasear, es para andar y es para jugar también. Y los niños que puedan tener sitio para jugar, porque San Juan Ibarra hemos jugado todos de chavales y a veces parece que es solo para hacer negocio, y no. San Juan Ibarra tiene que ser una zona de vida, que tenga vida y no solo para estar tomando algo, que también. Y por eso pedimos que, aparte de eso, que vamos a votar a favor, que se haga un replanteamiento un poco serio de San Juan Ibarra, que ha caído mucho, mucho. Hombre, yo decirte que yo creo que abandonado no está. Y no ha estado en ningún momento abandonado. Lo que pasa es que el bar cerrado, esa luz que no existe a partir de las 6 de la tarde, pues parece que es una zona más oscura, ¿no? Pero abandono no tiene, se hace la limpieza igual que antes, se actúa igual que antes, y yo creo que bien, ¿eh? Tenemos una empresa de limpieza importante que pasa ahí todos los días. Bueno, los juegos de niños a veces se estropean, hay que volver a ponerlos, que ahora ya se están, los técnicos están encima de esos temas, pero abandonado en ningún momento. La palabra, el adjetivo tendrá que ser otro, ¿eh? Pero ese no, ¿eh? Y bueno, pues ahora sacamos eso a licitar, ya habrá más luz y aparte de eso, pues los técnicos ya están encima de los juegos infantiles, que hay 2 juegos infantiles, y hay alguna zona que lleva ya muchos años que sí la gente va por encima, y John me dice muchas veces, y hemos estado también hablando ayer, me parece, de este tema, que pues hay como unas jardineras, esas in situ hechas, y que por encima pasa la gente, y barro y esas cosas, ¿no? Eso sí hay que quitar. Y el tema de terrazas y de negocios, pues bueno, el que tiene negocio, pues quiere negocio, ¿no? Pero, bueno, tú sabes que disponemos de una normativa para la instalación de terrazas, que fue elaborado por los técnicos municipales recogiendo las aportaciones de los hosteleros, de los taberneros, y de esto hace más de una década, más de 10 años, 12 o más, ¿eh? Y quizás necesite una revisión, porque estos últimos años han cambiado las costumbres sociales, han cambiado. La pandemia significó, como sabéis, una inflexión en los hábitos de todos. Las terrazas se ocupan, se llenan en verano, pero también en invierno. Antes de la pandemia, en invierno, ver terrazas, poquitas, muy pocas, ¿eh? Pero ya han cambiado los hábitos. El COVID-19 oficialmente llegó, va a hacer 6 años, en marzo del 2020, se cerraron los negocios de todo tipo, todos, ¿os acordáis? Excepto farmacias, panaderías, centros de comida, supermercados. Los bares y negocios estuvieron cerrados varios meses. Yo me acuerdo todavía cuando vienen aquí, pues, los plenos, que sacaban ahí unos con cacerolas, algunos les querían dar 300 euros, o 300 y pico, ¿eh? Si cogeríamos aquellos plenos que está grabado, yo decía, ¿cómo 360 euros o 350, cómo le vas a dar? Eso no es dinero, con eso no vas a cagar la vida, ¿no? Y me acuerdo aquel tipo de cosas. Entonces, ¿qué hicimos? Pues dimos permiso a los bares para que ampliaran las terrazas. ¿Por qué? Porque Sanidad decía también que las distancias más amplias. ¿Pero qué hicieron? Pues bueno, pues la pequeña trampa o la gran trampa, ¿no? Que en vez de ampliar distancias, lo que hicieron, tengo más superficie, Lo que hago es pongo más mesas, ¿no? Y esa fue la aportación del ayuntamiento, no darles dinero en metálico, sino decís, no se os cobran las terrazas, tenéis las terrazas y las podéis ampliar. Bueno, sabéis que seguimos con el COVID, a mí las informaciones que me llegan, otro tipo de enfermedades respiratorias, como la gripe A1, ¿no?, la bronquiolitis y otros. Los hospitales, ha habido momentos y sí ha momentos que están saturados, que están llenos, y sí hay que estudiar, habrá que estudiar y valorar si la costumbre esta es pasajera, de estar en las terrazas, o tomar, o mejor dicho, y tomar la mejor decisión para el bien general, porque es verdad que algunos negocios pues se creen que bueno, todo es suyo y pueden hacer cualquier cosa, y de darles un poco y un poquito más, pues ya hacen cualquier cosa. Y es verdad, Xabier, lo que has dicho, que hay algunos que aquello es increíble. Entonces sí hay que poner orden a eso. ¿Por qué? Pues por eso de que dicen, bueno, parece que todo es libre. O sea, les das mucho y quieren más. ¿Eh? Entonces, pues bueno, oye, pues nos podemos sentar, hacer propuestas y ordenar para que sea bien, un bien para todos los ciudadanos, para los que tengan negocio y para los que no tengan. ¿Eh? Bai, bueltatuz San Juan Ibarrako taberna kafetegi zen emakidara, bueno, gure iritziz, aurretipe inoiz azaldu dugu, aurreko urtietan, eta bueno, guk ez dugu uste hor, taberna inguratute dagoen plaza baten, eraikin hau bideratu behar danik, be bai beste taberna bat jartzera, ez? Bueno, tartien be komentatu duzu zen arrazoigaitxik, baina bueno, ez, azkenien badau zerbitzu hori bermatute sobera plaza horretan, eta ba, uste dugu, aberasgarri zen litzakela, ba, Santa Luziko eskola zaharretan egin dan, moduen, ba, beste eredu batzu bilatzi eta beste erabilera batzu bilatzi, ez, ba, auzo etxe, ludoteka edo deitu nahi dugu moduen, baina apur bet auzo horreri edo, bizize emongo dotzon beste era bat, beste, publiko bateri zerbitzu bat eskainiko dotzon beste, erabilera bat, izen aldan moduen, hor neurrien jolasten den ume horrentzako eurize danien erabiltzeko ludoteka bat, edo beste erabilera batera uste dugu bideratu behar dela, eraikin hau, ez? Bat, bueno, ba, gure posturi bakizu zein dan, bozeramaile batzordien be azaldu dugu, gure prestutasune, hau, hemen itxi eta berriro be honeri buelta bat emoteko, eta bueno, holan ez bada, bestela, ba, azaldutako gaitxik, kontra bozkatuko dugu. Bueno, nik esan, bueno, neure iritzi emongo dut. Gaur aprobe du aurrekontuen liburutegi berriz jaitsi. 730 metro karratu ingeru, hor gora bera. Hortik aparte, oin daben liburutegi degoz 240 metro karratu. Horrek ofizinek erosten direnak, esan dugunek, die 1800 metro karratu baino gehiago. Gero, hor, Bake Museoan, azpizen, dauz gela bat, Maria Agirre, deko izena, be bai horretarako. Santa Luziakoa esan duzune. Hombre, Gernika beran neurrize dekoz, Gernika ez da Nueva York, ez da, Gernika da 16.150 biztalde dekoz, eta dekoz neurrizek. Nik uste dut, gaur hemen aprobe danagaz, liburutegi berrize eta horrek ofizine berrizek, dala, bueno, paso itzela, pausu handixe. Yo, eso digo pues algo, barkatu, que llevo aquí desde que entré de alcalde, mi ilusión era la siguiente. En el Pasealeku, los dos edificios, la escuela de chicas y la escuela de chicos, en uno de los edificios hacer un liburutegi nuevo, una biblioteca nueva. Y bueno, y eso se va a cumplir. Pero en el otro edificio, pues dedicarle a oficinas de los grupos deportivos, porque cada uno está por ahí disgregado, y hacer ahí en el Pasaleku como un campus cultural deportivo, digamos, ¿no? Y entonces ahí que tenga las oficinas, pues el Saskibaloi, el Rugby, Cesta Punta, Escupelota, que en Guernica hay muchos clubs, Sporting, los de Aixerrotape, los de ciclismo, atletismo, ¿no? Hasta tiro con arco, y hay sitio para todos. Y sería algo bonito que en el centro del pueblo tengas una buena biblioteca, que va a ser buena, y tengas los despachos de deporte, donde todos los jóvenes de Guernica que hagan un tipo de deporte u otro, que estén ahí y tengan ese centro, ¿no? Pues mi gran ilusión sería esa, porque yo a este pleno, mi primera legislatura, ya estaba acordado eso con educación de tener los dos edificios, pero traje al pleno y agur. Pues la gente no se atrevió, no votaron a favor, entonces estaba ANV, no votó ni ANV, ni PNV, ni nadie. Y entonces dije, wow, qué lástima, para mí, ¿eh? Para otros no, los que votaron en contra, pues veían así que, no, que tenían que votar en contra. Pero hoy me voy con mucha alegría porque el Liburutegi, aparte que ya estaba encaminado y hubiéramos hecho un poco más lento quizá, no sé, en un plurianual, ¿eh? Pues va pa'lante. Y ahora, pues hablaremos si lo otro se ve bien y tenemos posibilidades de que educación nos ceda ese edificio, siempre y cuando se vea bien, pues yo, mi apuesta sería particular, sería esa. La de mi grupo, pues algunos me han dicho que les parece bien también, porque no he podido hablar con todos sobre eso, ¿eh? Bueno, ba, hori guk baietza emango tzaku, eh? Baietza. Horretarako ekarri dugu, eh? Bale, ba, bozka egingo dugu. San Juan Ibarrako taberna kafetegiko zerbitzu emakidarako kontratazio espedientea, administrazio agiriak eta baldintza teknikoen agiriak onartzea. Aldeko botoak? Kontra? Bale, onartzen da beraz. Bosgarren puntua, pasako gara ja ebazpenik ematen ez duen zatira. Azken bilkuratik alkatetzak egindako dekretuen berri ematea. Seigarrena, eskaerak eta galderak. Bai, guk erregu pare bat dekoguz. Lehenengoa liburutegiari dagokio. Bueno, ba, zuk esan duzun moduan, ematen du behingoz, herri honen aspaldiko nahia dana, pues, martxan ipiniko dala. Eta ados gauz, Gernika Lumorentzako, ba, kultur azpiegitura garrantzitsu bat izango dala. Eta zalantzarik ez dugu ipintzen, atzo uste dut prentsan agertu zala, argitaratu zala proiektuaren irudi bat edo infografia bat, eta aitatzen zan, zuk esan duzune, ba, zelan, estudio batek, arkitektura estudio batek, irabazi dauela lehiaketa, eta, dudarik ez daukagu hori proiektu hori ona izango dala. Baina erregue beste bat da. Erregue da, bueno, oin ja proiektu bat dau, eta proiektu ona da, eta oin falta da, gure ustez, ba, herritarren ekarpenak proiektu horreri, pues, hobekuntzak edo fintasunak edo dana dalakoak. Eta nik uste dut badekoguzela, ba, liburutegiko langileek, badekoguz, kulturetxeko adituek, bagauz alderdi politikoak eta badauz kultur taldiek, eta gure erregu izango litzateke bikoitza. Alde batetik, bermatzie posible bada, ba, proiektu hori benetan eraikitzen hasi orduko, ba, ronda bat zabaltzie edo espazio bat zabaltzie, ba, norbanakoek eta taldiek, bai politikoak eta bai, adituek, ba, euren ekarpenak egin ahal izetie. Hori da lehenengo partia. Eta gero, zuk esan duzu, leku emblematikoa da herri honetan, pasilekue, eta hor obrak egingo direz, eta afekzioak, egongo direz, eta bai eskatu gure dugu, ba, ahal dan neurri zen, ba, hor egiten direzen beste erabilerak eta beste pertsonekaz, ba, hori, ba, horrek jarraitu ahal izatie bermatzie. Ez dakit diren jolasak, udako ekintzak edo, dana dalakoa. Alde batetik, garrantzitsuena guk uste dugu dala, ba, posible bada hobekuntzak sartzie orain dala momentue, eta bestetik, ba, obrak eta liburutegi zabaltzen danien be bai, Ba, orain arteko hor egon direzen, bestelako aktibidadiek, bermatu ahal izatea. No? Aportazioak hartzie beti dago ondo. Osea, que ez da arazorik egongo. Ze, claro, ni enaz aditue horretan gauzetan, da horrek oinarri egin zirenien, konkurtsorako, teknikoek egingo izan kontsulta batzuk, beste, kultura arloko teknikoekaz, eta horre baldintza batzuk iminde dauz. Hori mejore lei? Ba, igual bai. Ba, ez dago arazorik. Eta, bueno, bigarren erregue, Guggenheim proiektuaren porrota edo atzera egite horren, ostien. Bueno, guk, pozez hartu dugu barriz ere, eta nik uste dut, herri honek arnasa hartu dauela, proiektu hori ez dala egingo jakin dauenien, ez da? Eta, bueno, egongo da beste momentu bat, egin batzuk, autokritika egingo dabien, edo ez dabien egingo, arrazoiak zeintzu direzen, ez gatoz, horregaz, gatoz proiektu horren planteamenduak ekarri dauzen, ondorio batzuei buruz berba egiten. Alde batetik dau, bueno, Etxanobe andreak gaur, bertan informazio batzuk eman deuz, eta gu etorri gara hori galdetzeko eskatzen, baina bueno, eman deuz informazio batzuk, eta horren arabera alde batetik esan du milioi bat eta piko gastatu dala deskontaminazioan. Bai, gureko geunke, udal gobernuari eskatu, horren, atzetik ibiltzeko ia benetan Daliako terrenu horrek benetan deskontaminatuko badire zen, eta horre ahal bada insistituteko. Zoritxarrez, Dalia ja ezin daltzeu, Dalia ja galdu dugu betirako, guretzako galera oso oso handixe da, asko sentitu gendun, eta hemen publikoki esan gendun bere momentuen be bai, guretzako patrimonio historiko industrialaren galera irreparablie da, baina bueno, horrek ez deko atzera bueltarik, baina bueno, bai, jake bota da bien, deskontaminazioa eta lur horren erabilpenerako, gugaz kontatzie ondo egongo litzateke, eta zentzu horretan, badago azkenengo legegintzaldiko aurreko legegintzaldiko azkenengo plenoan, pleno honetan gure kontrako bozka eta zuen aldeko bozkagaz onartu zan hitzarmen bat diputazioari emoten jako launen encomienda de gestión, Daliatik hasi eta Muruetarain arteko terrenoak unidade bat bihurtu eta euren eskuetan, hori iztie. Ez dakigu, inok ez duzkulako informeu, zertan gelditu dan hori, lanen bat egin bada, zeo zer plantio bada, baina gure ustez momentu dala, ja proiektu hori ez bada egingo, hitzarmen horren, ez dakit, atzera egitea, o dana dalakoa, ez dakit terminoa zein dan, baina nik uste dut, edo guk uste dugu, Gernika Lumok berreskuratu behar dauela, inoiz galdu behar ez eban, subiranotasun hori eta bere terrenoen kudeaketa bere eskuetara, bueltatzea. Hori bigarren erregua eta ba, gobernuari eskatzie, diputazioagaz tramite horrek, martxan ipintzie. Eta hirugarrena, eta Etxanobe andreak esan dugu gaur be bai, proiektua desagertzeak ekarriko dauela plan estrategikoa indartzia eta diru gehiago sartuko dabiela eta abar. Gure kontrako adostasun ez diren horretan, guk adostu izan dugu gauza batzuk, diputazioa eskatzie, eta nik uste dut berriro be, eta bakit, horretan rezeptibo izango zariela, berriro be eskatzie horrek gauze plan estrategiko egingo bada, benetan estrategiko izeteko, Gernika Lumotik ikusi dugu zen behar izan horrek, alde batetik, Zori Industriala, FP Zentro eta bar, horrek plan estrategiko berri eta barriztatu honetan, eskatzie barriro. Eta azkena, ia behingoz, eskatzie be bai diputazioari, ia behingoz hurrengo proiektuetarako, gauzak goitik bera ekarri beharrien, konturatzen diren, hemen herri honetan badauela eta eskualde honetan badauela jakintza bat, jakinduria bat, eta konsultatik hastie beti da, hobie gero damutzi eta atzera egitea baino. Eskerrik asko. Tema honeri buruz nik be gura dut, gauzetxu bet esan. Ni eta gu poztuten gara, aldundiek hartu daben erabakizena. Uste dugu, bueno, batzuten, gauze batzuk, bueno, proposatuten dabenak, proiektuak ipintzen dabezanak, Geuzek hobetuteko asmoa dekonak, ba, batzuten urtetan diez gauze batzuk eta beste batzuten ez diez urtetan. Borondate onagaz einiko proiektu bat da, bueno, euki dauz beran arazoak eta jakin egin je, entzuten, jakin egin je ikusten ze arazo dekozan, igual berandutxu, esan, kritika horrek onargarri ez. Jenti entzun jako, eta ni bai pentsetan dut horrepe, eduki dabela beran eraginez, bueno, herri honek eta eskualde honek, ba, bueno, ba, eduki deu gai horreri buruz, honek garapen bat eduki deu urtietan, eta nik uste dut aldundize izen dala zentzuzkoa, gai horretan. Horregaz batera, plan bat, presente dabe, ze, claro, hau ez da gauze bat ein eta ahaztu, eta ez, dau plan bat PAC o ZAP, horretan, pilo bat ekintza eta ekimen dauzenak eta joango dizenak apurke apurke, plazaratuten eta jentie jakiten eta hor inbertsio handize gure instituzioen aldetik, udalan aldetik eta egongo dizenak, oso, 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 oso importante izango dizena herri honentzako eta eskualde honentzako. Eta hor nik bai uste dut, danon arteko bultzadie bir izango dugule, alderdi guztien bultzadie eta proiektuari eta proposatu dabenari eta gauzek egiteko, amesa dekonari areri lagunduen bilako, eta ez beti ezezkoan egon. Orduen, egin dugune da eurrera hein, eta ez bakarrik esan, ez hau txarto, hau txarto, hau txarto, ez eurrera egin da, eta gauze proposatu. Eta batzuk urtengo die, beste batzuk, ba, ez diez urtengo, ba, ez dieselako, ba, ba, bueno, ba, dana ez dalako urtetan ez zien moduen. Eta gu poztuten gara, zetan gelditu dan, edo zetan esan gelditu, eta zelako proiektu ilusionantieteko zen aurretik, eta ia danon artean, ataraten dugun eskualde hau eta herri hau. Bueno, bai, ni be irakurri do gaur, zelan, aldun nagusiek, zelan esan deuen, horrek 40 milioiek, Espainiako gobernuek emintzen goazenak, ba, dauzela aztertzen zertan erabili, ze oin arte, ba, ez dakigu zenbat gazte dan, ze, claro, exagereu egiten die lantzibin gauze batzuk, eta kontaminazioa berba potoloa da. Eta hor egongo da kontaminazioa dauena, baina ez dire bi horre diru guztiek hori deskontamineetako. Hor ez da lindan eta horrek gauzekan Barakaldon oin urte batzuk egon zien moduen, eh? Eta bueno, niri guste jat ze esan zun Xabier oin, ze lehen esan dut zuretzako eta zure partiduentzako oinarte, hemen Gerniken zuen erantzune danari ezin da ez, el no. Danan kontra bege bizten ondo dauela ikusi arren. Eta ados nauzugez, egin da ondo gusten danari lagundu da bai esan. Bueno, nik holanda guzti be, betxu, ba, aurreratu zain nideko tamen proposamen bat gaur hona ekarteko. Ze, claro, esan deu Elisabet Etxanovek, aldun nagusiek esan deu gaur, hil honen akabuen entzun, prozesu hori, hemengo zonako entzun prozesu hori amaitzuko dala. Hor, jo, betxu, gaur 14 dekoz. 31 amaitzen da, hiria. Eta on hile batzuk, zuk gogoratu zun moduen, ekartzen duen hona proposamen bat, eskatzeko aldundizeri, ba, plan estrategikoan sartzeko gauze batzuk. Bueno, ezin sartu, ze hor pega industriala Gernikekoa ahaztute dau, ezta? Bueno, eta ni, ba, apurtxuet behitxuten egon gara, ba, hemen bera kandidata moduen egon zanien, eta salientie hemen egon zanien, izan zan, edo batzuk esangoen, pues, que habrá inversiones en Gernika como oportunidad única, histórica, tal, horrek gauzek esan ziren. Y es verdad que hacen falta inversiones, eso es cierto. Pero de momento pues no ha llegado nada, vamos para 3 años. Ya sé que estas cosas llevan tiempo, porque es verdad, no es de la noche al día, todo esto lleva tiempo, ¿eh? Pero hay que trabajarlas, me imagino que están trabajando, ¿eh? Pero que nos escuchen a todos los que estamos aquí. Y yo hoy voy a poner aquí una propuesta en nombre de mi grupo para que reflexionemos todos. Ya yo creo que tenemos reflexionado, ¿eh? Y sería conveniente el apoyo de todos. El gobierno vasco calificó va a hacer 2 años el mes que viene, Guernica y la zona como zona de atención prioritaria. Y se han destinado más de 78 millones de euros. Y ahora hay más, porque están esos 40, que no sé cuántos habrá gastado, pues yo no sé la cantidad, hay más. En Guernica y en toda la comarca tenemos un descenso poblacional importante. Y a la vez hay un envejecimiento de la población que sube año tras año. También hay que decir que es verdad, dices, se ha amortiguado un poco, ba, atzerritarrak etorri direlako, ¿eh? Han venido extranjeros de diferentes nacionalidades, de Rumanía, de Sudamérica y de otros países, pues a los cuales yo les doy la bienvenida, bienvenidos. ¿Y por qué ese envejecimiento de la población? Pues la bajada poblacional y ese envejecimiento fundamentalmente está provocado por la falta de actividad económica, por la falta de trabajo para los jóvenes que tienen que salir para encontrar empleo y hacer su vida. Y el diagnóstico es claro. ¿Cuál es el motivo fundamental de eso que está ocurriendo aquí? Ese. Y si el diagnóstico es claro y lo que hace falta es ponerle remedio, creemos que en este momento, el Gobierno vasco y la Diputación Foral sí tienen ese remedio, tienen recursos. Y es solicitar, si lo veis bien, a la Diputación Foral y al Gobierno vasco que den el paso necesario para crear trabajo en la Vega Industrial de Guernica y la vivienda, que últimamente vemos lo que está ocurriendo, vivienda en alquiler o compra a un precio asequible para que nuestros jóvenes se puedan quedar aquí. Creemos que se puede, es cuestión de voluntad. El caso que para algunos, pues esto les queda lejos, a nosotros no, porque somos de aquí, estamos en casa, ¿eh? Es el momento de pasar de esas palabras que decimos siempre, ah, vamos a hacer inversiones, vamos a hacer no sé qué, y luego no se hace. ¿Y qué ha pasado? ¿No? Y ahora hay medicina, hay remedio para eso. Es el momento, yo creo que, yo decía, un día ahí con Gusan y con los representantes de Mundaka, Herritarren Alternativa, yo decía que es el momento de ilusionar a Guernica, a Bermeo, a Mundaka, a toda la comarca, ¿eh? Trabajo y mi apuesta, y yo creo que es y la apuesta de mi grupo, claro, y por eso estoy diciendo eso, a ver si hacemos un texto común, es trabajo y vivienda para nuestros jóvenes, lo que se pueda hacer, pero la vega industrial que no quede muerta, como siempre, ¿eh? Y los bidegorris pueden esperar, ¿eh? Primero, trabajo y vivienda, y los bidegorris pueden esperar. Entonces, yo sí os pido que si estamos de acuerdo los tres grupos, creo que estamos a tiempo, por lo menos, de que llegue, que hemos firmado que nosotros en Guernica queremos que se le dé una vuelta. Yo sé que ellos están trabajando con ilusión, pero nosotros también, ¿eh? Y pedirles que hay que darle vida a esa zona industrial. Y lo que yo he pedido, que era otra de mis grandes ilusiones, era el centro de formación profesional, pero eso hay que pedirle al gobierno, porque hezkuntza dau gobernuen eskuetan. Hori aldundien eskuen ez dago. Da, bueno, ba hori be, ondo ikusten baduzue, hori gobernueri, hezkuntza arloari esan, ba, FP-ko zentro bat, energia berriztagarriak eta horrek diziplina barriek eitzeko formetako be eskatu. Baina aldundizieri lehenengo, hil honen 31 aurretik, Ba, ados bagauz, esan Gerniken lana eta vivienda. Trabajo para los jóvenes y vivienda, que se nos van todos los jóvenes y no queremos. ¿Eh? Entonces, si que zuen nahi baduzue, si queréis, quedamos, hacemos el escrito, sencillo, sin pegas, con respeto, y le enviamos a la diputada general y a la diputada de promoción económica. Entonces, bueno, vosotros me diréis, ¿eh? Bueno, bai, plan estrategiko horren irakurketa egin gendun, eta zugaz konpartitu gendun bere momentuen, eta horren ondorioz, bai diputazioari eta bai Eusko Jaurlaritzari eskatuteko gauzak berresti bada, gu berretsi egingo gara duda barik, eta ados gauz, aktibidade ekonomikoa eta etxebizitza dala, populazioa eta biztanleria berton mantentzeko errezeta bat, eta gu azaldu zu konteu eta egingo berba testu horren inguruen. Ez da ados edo ez ados, gu ez gara sartuko tema horretan. Ja, bueno, gu bai bialduko dugu, atzera errepikatu egingo dugu, lehengo berdin ez bada antzekoa gutxienez, hori piztu dut, bialdu gendule martxoan edo lan, edo holako bat. Bai, martixen, igezko martixen bota gendun, eh? Ba, bueno, denporan gauz, gaur irakurri dutena gaitxik, eh? Ze esan dugu, hori erantzun, prozeso hori, argitaratuko debela hilen amaieran. Ba, bueno, preparatuko dugu, bialduko dugu, eta, bueno, kalabazak emoten duez, kalabazak emongo duez, baina ahalegindu barik ez gara geratuko, eh? Bueno, beste barik, eskerrik asko.